bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Ere neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Orain, nik hasiera emanda jardun beharko dute bertsolariek. Aurrena, Lazkao txiki. Gaxoa, beti barregarrikeriak eginarazten dizkiote. Orain sartzen ari naiz leno nintzen modan. Alare izan nahi nuke nik neronen bodan. Gizonaren zat nola andrezko bat zordan. Pozik jakingo nuke neretzako nordan. Ni, Josemiel, ni. Orain Lazkao txiki esaiguzu, zertara etorri zara gaur jende aurrera hain dotore jantzita? Iztu eta etorri da neskatxaren bila, lagunik ez deteta enago tranquila. Hemen bada maika, neska eta sila, premian dagoena, altxatu dedila. Eta nik zutik egon behar. Kriskitin da kraskitin, arroza krabelin. Krabelin horren bila, nina bila aspaldin. Bilatu nahi nuketa, nik bilatu ezin. Eskua jaso beza, hemen bada baldin. Amabietan eta lo? Izane, atzo saio gogorra izan genuen eta... Bai, zure zaiego nintzen, eta plantoia eman zenidan. Plantoia? Nik? Zuri? Kalabaza. Ez, zu oker zaude, ni Josemiel iztuetan naiz. Badakit eta horregatik etorri naiz. Barkatu, baina nor zera zu? Banengoen bani. Ni naiz zuk behartuzuna. Nola? Bai, etxe honek pulamentua behar du. Eta zuk behar duzu emazte bat, Josemiel, barregarri ez zibiltzeko. Baina aizu. Zuk ezaltzen nuen atzo eskatu zure lagunan baldin bazegoen jasotzeko eskua. Baina aizu. Gauza horiek ez dira. Nik eskua jaso nuen eta zuk etzen nuen ikusi. Gero antxego nintzen zure zai antzokiaren irteeran, baina zu beste norbaitekin irten zinen, zure laguntzarroiekin seguru asko. Neska, oie gai jartzaileen kontuak dira, bestela nik enuke horrelakorik sekula esango. Alfonso Irigoienek behartu ninduen. Bai, Eta lengoan premian dagoen altxatu dedila esan zenuen. Bai, noski, Josemari Iriondok jarri zidan gaia eta... Nien nintzen aulkitik altxatan nengoelako, zutik nengoen zu hobeto ikusteko. Noski, eta Josemari Herranaldek ere gai berdina jartzen dit beti. Nazka egindanago oraintxe.
Ez dizu lotsarik ematen, zu bezalako bertsolaria betikai berdinen inguruan? Hori aldatu beharra dago, zuk emaztea behar dezu, eta ni nahi zure emaztea. Aizu, eta zula gaizki hartu, baina ni puxka bat zahartuta nago oraintxe eta ez dakit ba. Ai, zenbat aldiz, etorriote zait, bihotzera eta gogora. Orduak pasa, ditut pentsatzen, mugitu gabe inora. Ia zartzen, hasia gaude, orantxen joan zaigu lora. Eta geroko zertako utzi, oraindik badeu denbora, oraindik badeu denbora. Kaixo, Iñaki geltxerotz alda? Ba, hemen Lazkao Txikiren etxean teilatua berritu beharra dago, eta etor zaitezte lehenbailen. Bai, Andoni pintorea altzea, ba hemen Lazkao Txikiren etxean, pareta guztiak margotu beharra dago, eta etorri lehenbailen. Bai, Manu Iturgina, ba hemen Lazkao Txikiren etxean, oditeria guztia aldatu behar da, eta gasa sartu behar da, hiriko gasa. Bilbon daukaten bezalakoxea, haitu, etorri lehenbailen. Baina aizu hori guztia. Ze, dirurik ez daukazula? Bizitzeko lain. Zuri lapurreta besterik ez dizute egiten apaiz, praile eta praile kondoie guztiek. Bai, Jose Maria Aranalderen etxe alda. Ba, abisatu nahi nizuen, Lazkao Txikiren tarifa igo egin dela. Gaurtik aurrera orain artekoaren alako 10 kobratuko du. Ni nor naizen? Bere manajerra? Eta zu, nortzara zu? Aranalde zara orduan, Ba, entzuntzak ondo, Aranalde. Jose Mielek ez tik egingo debalde. Kaixo, Jose Mari Iriondoren etxe alda? Ba, abisatu nahi nizuen, Lazkao Txikiren tarifa igo egin dela. Gaurtik aurrera, orain artekoaren alako 10 kobratuko du. Ni nor naizen? Bere manajerra? Eta zu? Nortzara zu? Zu Jose Mari Iriondo zara orduan, Ba, entzuntzak ondo, Iriondo. Jose Miel, ez dukire zaie ongo. Kaixo, Alfontxo Irigoyenen etxe alda? Ba, abisatu nahi nizuen, Lazkao Txikiren tarifa igo egin dela. Gaurtik aurrera, orain artekoaren alako 10 kobratuko du. Ni nor naizen? Bere manajerra? Eta zu? Nortzara zu? Irigoyen zara orduan, Ba, entzuntzak ondo, Irigoyen, Jose Mielek kobratuko dikiri gehien. Kitxo ba, orain nahikoa diru izango dugu etxea behar bezala jartzeko. Ez duzu aditzen? Babarrunak egina daude, orain bazkaldu dezagun Jose Miel, eta gero siesta egingo duzu, eaje hori gainetik entzen duzun. Siesta? Bai, siesta. Siesta kompletoa. Barkatu, baina ezin dut. Ezin duzula, bai gizona, siesta dazu behar duzuna. Irten beharra daukat. Irten beharra? Aztutan nengoen, saioa daukat. Saioa, non? Urruti, oso urruti. Bertsoak nolako lanak ematen dituen, bertsolariak bakarrik zakik. Naizta barruan tristura gorde,
aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umotetsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.